Euskara da kanporata denok. Larun bat goizan sartuko da Tolosaldean, Leitzatik etorriko da korrika, eta Berastegin sartuko da 5:30 aldera. Berastegiko herrigunera 6 inguru edo iritsiko da, eta gero, Berastegitik Tolosaraino, zergatuko ditu Helduain, Berrobi, Belauntzako bide gurutzea, Ibarrako Euskal Herria kalea osoa, eta gero Tolosara iritsiko da 7 eta 10 aldera edo. Bertan egingo duen ibilbidea izango da, Kasa Julian eta hortik joango da, eta pasako du Zerkausiaren ondoko zubia, Alde Zaharra zerkatuko du, bertan Inaxio Agirreri egingo zaio omenaldi txiki bat, bere senidek emango dute lekukoa eta lore sorta bat eskainiko zaie. Alde Zaharretik aterako da eta Rondilla kalea hartuko du korrikak. Rondilla kalean San Francisco amaiera arte egingo du eta gero Berazubiko bide gurtzea hartuta Amarotzera egingo du. Amarotzen goraka egingo du eta San Blasetik Izaskun auzora joango da. Eta behin Izaskun auzoan dagoela, beraka jetxiko da, eta bialetik jada Anoetarako bidea hartuko du. Hernialdeko bide gurutzea zerkatuko du, Anoeta herrigunera ere sartuko da, azken korrikan bezala, eta gero Irurara joango da. Behin Irura igarota, Amasabilabonara egingo du bidea, gero Zizurkiletikan ere pasako da, Elbarren auzotik, ez da gora hiloko, eta gero Adunara ikoko da. Bigarren egunean, iluntzean sartuko da, 10 gutxiagotan edo Bidania goiatzera. Bidania zerkatuko du eta gero Albizturrera iritsiko da. Albiztur herrigunean sartuko da. Eta gero behin hortikan aterata, Bentaundi aldera egingo du, bertan Aitziber Sarasola euskaltzale zenari omenaldi egingo zaio Inaxio Agirreren moduan lekukoa bere ingurukoek emanez, eta gero jakorrikak altzo, alegi eta ikastegi aldera egingo du. Aurrez eta korrika hemendik pasata gero, oraindik korrikak bere bidea egingo duenez, korrika txiki asko antolatu dira eskualdean zehar. Egunean bertan, zuke ondo esan bezala, festa giroa jarraitze aldera herrietan gauzak antolatu dituzte. Noski, lehen eguna ordutegia dela eta, gehienak gosaria eta maiketakoa. Eta bigarren eguna ordua dela eta afari merienda. Adibidez Tolosan, oargi elkartean gosari emango dute goizeko 8:30 aldera, eta gero, Galtzaundi Euskara taldearen eskutik antolatuta dute Sormenetik izeneko egitasmoa. Goizeko 10 egingo da merkatuan tur bat, gero Lapiko Fest egitasmoa aurkeztuko da, horren ondoren Einaute Lorrieta izango da, Tak klubaren lokalean, eta hor, emanaldi akustiko txiki bat egingo du eta Tolosako sortzaileek elkarrizketa egingo diote. Eta horren ostean, inpuin kontaketak egongo dira. Gero Bilabonan ere, egingo dute, goizean zehar, Diana, gosaria, denetik egingo dute, eta gero arratsalde parte aldera ere, poteo bat eta kontzertua ere antolatu dituzte gaztetxean. Baita ere, igandean, Topiken Zugabe izeneko antzeslana egongo da, eta hori ere korrika kulturalaren baitan sartu dugu. Kanporata denok korrikara.